Aurreko tutorialean bi oinarrizko ideia landu ditugu, ikasteko estrategiak eta komunikatzeko estrategiak. Gaur beste pauso bat emango dugu. Ondo ikasteak ikaste estrategiak eskatzen ditu, eta ondo komunikatzeak komunikazio estrategiak. Ondo irakasteak irakaskuntza estrategia egokiak edukitzea eta erabiltzea eskatzen du. Izan ere, irakaslearen lana ez da soilik materialak hautatzea edo jarduerak proposatzea. Irakasleak erabakiak hartu behar ditu ikaskuntza errazteko, prozesua bideratzeko eta ikasleek aurrera egin dezaten bermatzeko. Irakaskuntza estrategiak erabili behar ditu. Estrategia terminoa grezierazko estrategos hitzetik dator, generalaren artea esan nahi du. Eta agintari baten gaitasuna adirazi nahi du eskura dituen baliabideak, mugak eta testuingurua kontuan hartuta helburu bat nola lortu erabakitzeko. Baina garrantzitsuena ez da jatorri militarra bera, atzeko logika baizik. Gaitasun estrategikoa helburu bat lortzeko erabaki egokiak hartzean datza aldi berean honako hauek kontuan hartuta. Ze lortu nahi dugun, helburua, ze indar edo baliabide ditugun, aukera errealak, eta ze zailtasun, muga edo ahuleziak dauden. Hizkuntzen didaktikaren ikuspegitik irakaskuntza estrategiak honela defini daitezke. Irakasleak helburuen ikasleen eta testuinguraren arabera, irakaskuntza ikaskuntza prozesua antolatu, bidatu eta arautzeko hartzen dituen erabaki kontziente eta planifikatuen multzoa. Ikuspegi horretatik irakastea ez da metodo bat mekanikoki aplikatzea, edo liburu bat jarraitzea orrialdez orrialde, ez da teknika pila bat ezagutzea ere. Irakastea estrategikoki jokatzea da, eta une bakoitzean zer egin aukeratzen jakitea. Horrek esan nahi du adibidez, irakasleak erabaki behar duela noiz esku hartu eta noiz utzi lekua ikasleari. Nola birformulatu zerbait komunikazioa blokeatu gabe. Nola zuzendu eta nola ez. Noiz eta nolako feedbacka eman. Nola graduatu laguntza autonomia sustatzeko. Irakasle estratega batek 3 elementu nagusi hartzen ditu kontuan. Helburuak, ze lortu nahi duen benetan saio horretan eta prozesuaren une horretan. Benetako testuingurua. Nolako ikasleak izango dituen aurrean, ikastaroko zein unetan dauden, zein zailtasun eta indargune erakusten dituzten, zein giro dagoen taldean, aukerak eta mugak. Ikasmaterialak zer eskaintzen dion eta ze falta duen, ikasgelako baliabideak, norberaren esperientzia eta esku hartzeko aukera, denbora erabilgarria. Irakasle estrategak etengabe eta modu automatikoan behatu, baloratu eta erabakitzen ditu hainbat kontu. Esaterako, taldean ikatuta edo galduta dagoela detektatzen badu, aurreikusitako jarduera murritz, simplifikatu edo dinamikoago bihur dezake. Zeregin bat konplexuegia dela ikusten badu, laguntzak eskain ditzake. Aurreko eredu bat, konektore zerrenda bat, planifikazio denbora, taldekako lana. Jarduera batek ez badu uste bezala funtzionatzen, alde batera utz dezake edo beste modu errazago batez planteatu. Zenbait akats momentuan ez zuzentzea erabaki dezake komunikazioa ez blokeatzeko edo ikaslea ez larritzeko. Errefortzu espezifikoa eskain dizaiek ikasle batzuei, adibidez ereduzko esaldiak, gida galderak edo denbora luzeagoak, beste batzuei autonomia handiagoa ematen dien bitartean. Ikasle baten mapateko esku hartzea balia dezake zerbait birformulatzeko, nabarmentzeko eta talde osoarentzako ikaskuntza bihurtzeko. Ikaslelako erritmo alda dezake segurtasun gabezia sumatzen badu, edo alderantziz, laguntzak kenditzake ikusten badu ikasleak bere kabuz eutzi aldiola atasari. Ez dira irizpiderik gabeko improvisazioak. Ikasgelaren behaketan oinarritutako erantzun estrategikoak dira, eskolak hobeto funtzionatzeko eta helburuak errazago lortzeko pentsatuta. Irakaslearen gaitasun estrategikoa bi unetan agertzen da. Ikasgelan esku hartu aurretik plangintzaren bidez. Plan batetik abiatuta, adibidez erabili nahi den materiala eta beti helburuetan oinarrituta, irakasleak sor litezken zailtasunak aurreikusten ditu, ikasmaterialen agertu ezarren aprobetxa ditzaken aukera didaktikoak identifikatzen ditu, eta erabakiak hartzen ditu eraginkortasun handiagoz esku hartzeko ikasgelan. Terdoitu, zelenetzi, zelaguntza eskaini eta bar. Ikasgelan egiten den esku hartzean, ebaluazio jarraituaren bidez. Eskolak eman bitartean, irakasleak zeari den funtzionatzen eta zerez behatzen eta baloratzen du. Ikasleen erantzunak interpretatzen ditu, ulermena, parte hartzea, blokeoak, erritmoa, interakzioa.
eta unean uneko erabakiak hartzen ditu prozesua eraginkortzeko. Jarduera bat egokitu, dinamika aldatu, puntu bat indartu, zailtasuna murriztu edo erronka handitu, egoerak zer eskatzen duen. Ikastaroaren hurrengo atalean Moodleen gai honi buruz hausnartzeko proposamen bat duzue. Lehenengo bakarka eta gero taldean. Lan horretan laguntzeko eta irakaskuntza estrategietan sakontzeko, esteka honetako dokumentua irakurtzea proposatzen dizuet.